Hilerri batean gaude. Legeak dioenez, norbait hiltzean gauza bi egin daitezke haren gorpuarekin. Erraustu edo hau bezalako hilerri batean ehortzi. Hilerrian eta beste inonez, eta gainera kutxa baten barruan sartuta. Baina sistema hau ez da jasangarria. Gorpua errausteak, edozein errausketak bezala, kutsatu egiten du. Batzuek pentsatu arren alternatiba garbiagoa dela. Kontuan hartu behar da, legearen arabera, derrigorrezkoa dela, hilotza kutxa eta guzti erretzea. Hilkutsek metalezko apaingarriak, bernizak, pinturak, lakak eta abar izaten dituzte. Eta erraustutakoan atmosferara igortzen dira. Eta ehorzketak, hilotzekin batera 100 tona metal astun eta bestelako produktu toxiko lurperatzen ditugu. Esateko modu bat da, lurperatu. Berez, ez baititugu zuzenean lurrean sartzen, hormigoizko hormak dauzkaten zulo batzuetan baizik. Horri, gehitu hilkutsak egiteko erabiltzen den zura, zuhaitzak moztuz eskuratutakoa noski. Baina zer gertatuko litzateke norbaitek hau bezalako baratze batean eta hilkutsarik gabe lurperatuko balu hil berri zaion senitartekoa. Legeak debekatu egiten du hala egitea, esan dugunez. Osasun agintariek diote osasun publikoaren mesedetan ezarrita daukatela lege hori. Baina, izatez, aukerarik onena da, gorpua bere horretan lurpean sartzea. Usteldutakoan, konpostaren antzeko hondakin bat eratzen da eta horrek ez dio inolako kalterik egiten lurrari. Hori bai, komeni da gutxienez, gorpua metro bateko sakoneran ehorztea. Bestela, arriskua dagoelako animaliaren batek usaindu eta bertatik ateratzeko kanpora. Bestalde, agian ez da onena, olako baratze txiki batean, hilotze hilegi pilatzea. Hobea izan daiteke munduko herrialde batzutan eta batik bat estatu batuetan gero eta jarraitzaile gehiago daukan aukera. Ehorzketa ekologikoak. Green burials esaten zaie ingelesez. Alegia, ehorzketa berdeak. Natura ondo kontserbatu den paraje bat aukeratu, lurrean zuloa egin eta hortxe ehortzi hildakoa, hilkutsarik gabe edo bestela hilkutsa biodegradagarri batean. Naturara bueltatzeko modua dela diote, estatu batuetan ehorzketa mota hau sustatzen dutenek. Alternatiba ekologikoa ez ezik, alternatiba etikoa ere bai. Hilotzak naturaren berritze prozesuan parte hartzeko modu bat. Euskal Herrian, legeak debekatu egiten du hilerria ez den leku batean ehorzketak egitea, baina ez hilkutsa biodegradagarriak erabiltzea. Hortxe du aukera bere heriotzaren inpaktu ekologikoa zertxobait gutxitu nahi duenak. Arazo bat dago ordea. Kasu honetan legeak ez, tradizioak agintzen du. Denok nahi izaten dugu hilkutsarik dotoreena gure senidearentzat, baina hilkutsak, zenbat eta dotoreago, orduan eta kutsatzaileago. Herriko arotzak egindako pinuzko kutsa simple bat erabil genezake, baina auzokoek esango dutenaren beldurrak eragozten digu. Urrun daukagu oraingoz ehorzketa berdearen kultura.